Alabak itentzunaz beste gabe, neskaz gazte baten izena dago ala itxatxiri liburu jonen aurkean. Jardungo dutela sinuka, ez gutxik diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela bela txikiak. Hau da besten beharrak, kartu nahi ditu da lan eretzat, ez dagokio lan eskatxa bati bururik hausitzea. Liburu ginen asko duela gorua, nahi jostorratza zuzen erabiltzea, nola nik zineraziko diet askori. Euskeratu ditu dala, erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz, latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Arbezate bada euskaldunak, neskatxa gazte baten emaitza, edo presente hau gauza honik badao. Esan dezatela inoren adala, ez nerea okerri badak uste, egotzi nere gainera berdin arteak ez du eman gozagarri. Zortzi urte nituenean ikusirik nerea naia ikasten hasi zala gure osabarekin latinezko hizkerea. Jarri zitzaitan buruan ikasi behar nuela nik ere, ala buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak eman da, ta zigor zauri garriaren beldurrik ez nuela. Jolas ez bezela irten nuen eure asmoarekin. Arbezate bada euskaldunak, neskatxa gazte baten emaitza, edo presente hau gauza honik badao. Esan dezatela inoren adala, ez nerea okerri badak uste, egotzi nere gainera berdin arteak ez du eman gozagarri. Arbezate bada euskaldunak, neskatxa gazte baten emaitza, edo presente hau gauza honik badao. Esan dezatela inoren adala, ez nerea okerri badak uste, egotzi nere gainera berdin arteak ez du eman gozagarri.